Zer zer egiezu publiko goi? Isilu esedez. Oso ondo. Begiak, maskara. Begiak, maskara eta ondo erekin uste ditu. Ostana, osterazko. Ditu, osterazko. Neska apatuit dabe. Garaia pusti eta gaskan zerbitu. Gauetan ibiltzen da janari bila. Gustatzen zaio. Baino Juanes. Año Juanes. Ego zaharretan ibiltzen die. Eta gizon eta txeko. Are egiten di. Zuaitzetan aurkitzen ditu janaria. Untxauak, futluak, etxoiena jautza. Zergatik ezakitzen bat? Zergatik, ezaguelako mugaskatzen dira. Zergatik ez daki erantzuten ari ere? Zergatik horazten ari zinen, gobernekin eta ezara ari egun. Oso ondo Txema. Zer, Beste egun batean, ze aurkatzen diozu Txema? Beste egun batean? beste egun batean adi egon jari bazen ondo jarritzeko. Zuen, zer egiten dugu jari agoetien. Janaria garbitzen du. Eta
diozu oso ondo, Ruben? Oso ondo, Ruben. Egun zara. Adi egon zara, esan dio. Zenbat beraz. Bat. Zer jatetzen diozu? Jaiak. Napatzea guztatu bat dauka. Eraz. Eraz duna. Usue. Korka. Zenbat eraz. Zetatik jolasten naiz. Donanek. Zenbat eraz dut. Oso da askatu. Jatekoa aurkitzen ditu. Jate ditu. Gauzak. Egunik. Nun aurkitzen ditu. Errepikatu diozu galdera. Bueno, Txema. Eman txanda, orain? Endari? Jaia. Asko gustatzen zaitzaitea. Hirugarren mailako ezateko onura egitezu. Ondo ikasi duzu. Marrazko oso polita egitezu. Eta zer nahi. Jaia. Asko gustatzen zaitzaitea. Lana handia egitezu. Oso ondo ikasi duzu. Asko interesatu zait, eta zari horrela. Alicia. Asko gustatu zen mamatxaren itzaldia, oso ondo miretu, eta zari horrela. Usue. Hirugarren mailako izateko oso ondo egitezu, eta uste asko saiatu zehala, eta bakarrik egitezu. Hijo. Asko gustatu zaizu ditzailia, oso ondo egitezu, hirugarren mailako izateko oso ondo egitezu, eta sei horrela. Atia, oso ondo egin duzu, nibakit ilusio handia duzula, oso ondo ikasi duzu, eta sei horrela. Mikel, asko gustatu zaizu ditzailia, asko ikasi mamatxaren buruz, oso ikasi duzu, eta sei horrela. Tania, oso polita izan da zure itzaldia, hirugarren mailakoa izateko lehen egitezu, eta itzaldian mapatxea jarri dituzu. Zer horrela. Aiel, oso ondo egin duzu, bonita iruditu zait. Gauzak dizu ondo. Ez
Guk uste dugu oso ondo egin dezula, 3. mailako izateko oso ondo ikasi dezu, eta oso ondo egin dezu, zorionak. Zuk ilusio biko zendut, baina Noemi eta biok izugarrizko ilusioa. Zui entzuteko gaur. Ni txema oso arro nago zutaz. Oso arro. Iruditzen zait egin dezula lan bat, primeratu. Kurtso hasiera izan da nahiko gogorra, baina honea iriztea eta gaur itxaldia entzutea da txalo, baina zaparrada bat merezi dezu.